Artzain gezurtia. Artzaintxo batek denbora asko ematen zuen ardiak zaintzen. Eta aspertu egiten zenez, burutazio gaiztoak izaten zituen denbora pasatzeko. Behin inguruko baserritarrei adarra jotzea pentsatu zuen eta oihuka hasi zen. Lagundu! Lagundu! Otsoa dator! Aitzur eta guzti, hara joan ziren baserritarrak artzaina eta artaldea babestera. Baina adarra jo ziela konturatzerakoan, amorru sutan jarri ziren. Gezurra izan da! Artzainak oso atsegin izan zuen txantxa hura eta errepikatu egin zuen beste egun batean. Lagundu! Lagundu! Otsoa dator! Baserritarrek lana utzi eta lasterka joan ziren laguntzera. Eta berriro ere, baserritarrak estu eta larri ikusita, artzaina barrez lehertzeko zorian aurkitu zuten. Gezurti hutsa zara, lotsabako ergela, ez dizugu gehiago lagunduko. Lehenengoan baino haserreago itzuli ziren lanera, baina egun batean otsoa benetan etorri zen artaldera. Eta artzainak orduan jakin zuen zer zen beldurra. Izu ikaratuta, baserritarrei deika hasi zen. Artzaina, eztarria urratuta, oihuka ari zen. Lagundu! Lagundu! Otsoa dator! Oigan egia da! Lagundu mesedez! Nazkatuta gaude, gezurti galanta zara, arpi gogor handi bat zara. Baserritarrek ongi eskarmentatuta ez zioten jaramonik egin. Babesik gabeko ardiei eraso egin eta letagin zorrotzak sartzen zizkien otsoak. Artzaintxoak deiadar egiten zuen, baina ezin zuen beste ezer egin otsoaren aurka. Bere ardi zaurituen ondoan artzainak negar egiten zuen etsipenez. Berea zen gertatuaren errua. Ederki nozitu zuen gezurretan ibili izana.